Hau da Bechdel margolari, o margolari ez, marrazkilari, komikilari honek laurogeiko hamarkadako bineta batean edo komiki batean, tira batean idatzi zuen gauza bat, idatzi zuen historio bat, eta hor bineska, hau da ziren beti lesbianen historioak, eta bueno, ba, bineska ari ziren izketan noiz joaten den zinemara eta noiz ez, ba, horietako bat, ez da? Eta esaten du, bueno, nik hiru erregela betetzen baditu joaten naiz pelikula hori ikustera. Eta hiru horiek dira, hiru erregela horiek dira, ba, gutxienez bi emakume egon behar direla, izenez ezagutzen ditugunak, hau da, estreketa ez dute balio, edo hortik pasatzen den jendea, baizik eta izenez ezagutu behar ditugu, paper bat bete behar dute, txikia izan da ere, paper bat bete behar dute, pelikulan edo, bai, pelikulan kasu honetan, euren artean hitz egin behar dute, hau da, elkarrekin egon behar dute, eta hitz egin behar dute, eta hitz egiten dutenean, ez dezatela hitz egin gizonezkoari buruz. Eta, bueno, berak esaten du, bai, ezin duela inoiz, zinemara joan, ezin duela inoiz pelikularik ikusi, eta ikusi zuen azken pelikula Alien izan zela. Eta, bueno, hau da, ariketa bat egin daitekena, pues, pelikula bat ikusten dugun bakoitzean egin daitekena, bai? Eta egia esan da, ondorioak nahiko tristeak dira. Ze, oraindik ere, oso gutxitan, betetzen dira hiru erregela horiek. Eta pentsatzen baduzu, hiru erregela horiek ez dira inbesterako ere. Ez da, inbeste eskatzea, ez? Bi, gutxienez, bi emakume agertzea, euren artean hitz egitea eta gizonezkoa ez den zerbaiti buruz. Ba, ez da bat ere erreza olakorik topatzea.